Oix. Iep! Ai! Iepa! Oix! Lotx, ataun? Zer egiten dugu ataunen? Izaskun, esan dizut, amona kontatzen zigun historio bat ezagutu beharra duzu. Zure garaikoa izango da. Amonak eta zu adin berdintxu izango duzu. Oi, babalore hori, ni gazteagoa naiz. Tira, Izaskun, goazen, Junerekin itzordu egin dut eta gure zain dago. Goazen! June? Nor da June? Ara, June, ez zara bertsolariak, kaixo? Zer zabiltzate? Bueno, ondo gaude. Baina Izaskun pizkatxo bat arduratuta dago, June, kontutxo batekin. Azaldu nahi diozu? Ez kontatu zuko beto. Bueno, begira, kontua da, Izaskunek uste duela ez dela oso romantikoa bere bikotekidearekin. Eta orduan, bera ez den zerbaiten itxure eman nahi du. Beraz, bururatu zait agian Artzainaren eta Lamiaren istorioa kontatzea ondo etorriko zitzaiola. Bai, historio horrek ikasbide eta irakurketa desberdinak ditu. Eta badut inguru honetan ezagutzen den bertsioaren berri liburu honetan. Nahi duzu entzun? Bueno, bai, ezer ez egitea baino hobe izango da. Sando, zorroztu belarriara. Helaxe dio. Bazen artzain bat, Ataungo mendietan barrena, ardiekin gora eta bera ibiltzen zena. Goizeroko mendi bueltatik etxerakoan, Lizarrustitik behera, ahots goixo baten doinuak entzuten zituen erreka bazterrean. Egun horietako batean, norrote zen jakin nahian urrotsari segi eta Lamia eder bat topatu zuen bertan, bere urrezko hile luzea horrazten. Bazuen ordea sekretu bat, inor jakiterik nahi ez zuena. Lamia ederrark ahateankak ezkutatzen zituen erreka ertzeko uretan. Artzainak begiak zabal-zabal eginda eta ahoa erdi irekita begiratu zion Lamiaren kantu goxoari. Elkarri irri txiki bat eskaini zioten, eta artzainak ezin izan zuen begiradarik apartatu erreka bazter hartatik. Orduan, artzaina Lamiaren gana gerturatu eta ezkontzitezen eskatu zion. Aizu, nik uste badugula ordua eskontzeko. Eskondu? Zein uditzen? Ados, baina zin egin behar diazu, inoiz ez dizkidazula oinak begiratuko. Zein egiten duzu? Momentu bat. Ezoe arduratuta nago kontu honekin, baina ez elerekin eskontzeko punturaino, Izaskun badakigu. Baina oraindik ez da historioa bukatu? Ados. Ea June, orduan Artzaina eta Lamia eskondu egin ziren edo ez? Horixe bera kontatera ninduan. Ea, jarrai ezagun. Ezkontza egunean, ermitara sartzeko zain zeudela, artzainak Lamiaren belaunetan behera begiak pausatu eta ahateankak ikusi zizkion. Lamiak orduan, artzainak bere hitza bete ez zuela ikusita, lotxaz korrika alde egin zuen. Gerora, artzaina Lizarrustipeko erreka bazter hartara gerturatu izan zen maiz, Lamiaren kantu goxoaien bila edo. Baina ez zuen Lamia hura inoiz gehiago ikusi. Ai, ze historia unkigarria, June. Ulertu alduzu zerbait Izaskun. Egia esan gauza askorik ez, zer ikusi du honek nire arazoarekin. Izaskun, guztia saldu behar zaizu. Historia honetan argi eta garbi ikusten da. Lamiak ez zuela nahi artzainak bere hankak ikusterik. Baina artzainari berdin zitzaion. Artzainak berdin maite zuen Lamia, eta ondoren triste gelditu zen horregatik. Lehen esan bezala historio honetatik irakurketa desberdinak atera ditzakegu. Kasu honetan baleko zegu hori, bai. Horrek esan nahi du, eleri berdin izango zaiola ni romantiko egiaz izatea? Berdin maiteko nau? Hori da, Izaskun. Hori ez dakit banik. Tira, bada injustu horren inguruan hitz egiten duen bertso bat liburu honetan. Abestu egingo dugu eta ea horrela iritzi zaldatzen duzu. Lotx, nirekin abestu nahi? Bai, noski. Zer den polita, zer itxusia, zer den izan behar dena. Irentsi dugun gezurkate bat, baino ez da hori dena. Desegiteko eta hausteko, daude hainbeste eskema. Zintzoki maita zaitzaten bada, kezkatu oizaituena, izan benetan zarena. Ados, uste dut ulertu dudala,
ea ala den eta ez duen matraka gehiagorik ematen. Eta orain goazen ate magikoa itxi aurretik. Ai, gorrote ditut ate magikoko bidaiak. Agur, Jurre! Errondo segi. Tira izaskun, ez dakit gaurko bidaia magikoa baliagarria egin zaizun. Baina espero dut zerbait ikasi izan. Lotx oso astuna zara, lasai argi gelditu zait guztia. Eta orain, tira, segi. Bai, goazen! Oix. Zia! Ui! Iepa! Oix!